Paradaz baliatu nahi nintzateke nire tesiaren propaganda egiteko. Azkenean, 5 urte hainiz baitira, 5 urte pasatu baititut lan horren egiten, eta parada gutxi izan baitut lan hortaz mintzatzeko. Orduan niretako beste parada bat da, patxada osoz horretaz mintzatzeko. Tesia aurkeztu nuenetik ez baitut alako beste saiorik egin, saio pribatuak izan ezik. Orduan, bestalde asiaintzin egan nahi nuke jende askori, eta jende askori eskerrak eman behar diot, mezuak bidalirik tesiaren PDF-a bidaltzeko, eta jenderi normalean erantzun diet, tesiaren bertso garbi bat edo zuzendu bat izanen nuenean bidaliko niela, eta egan behar dut teseok aintzindu nauela. Orduan, tesiaren bertsoa, aurkeztu nuen bertsoa teseon aurkituko duzuela, eta orduan gomitatzen zaituzet arat jotzera baldin eta irakurri nahi baduzue. Orduan, nire aurkezpena 6 ataletan berezia da, lehenik, sageran tesiaren helburuak, metodologia eta korpusa aurkeztuko ditut. Tesiaren inguruko oak batzuk egingo ditut. Eta gero, 15, 16 eta 18 mendearen lehen erdiko Euskararen aditsistemaren ezaugarri nagusiak aurkeztuko ditut. 4. atala, luzena baita, 15 eta 18 mendeen artean Euskal aditsistemak pairatu garapen historikoari eskainia da. 5. datu historiko zaharenetan oinarriturik, aurre historiari behako bat emanen diogu, eta bururatzeko lanaren konklusio nagusiak ekarriko ditut ona. Eta gogoetatze batzu. Bere lehen lekukotasunetatik ona, Euskararen adisistema errotik aldatu da. Denbora, aspektua, moduaren adierazbideak kanbiatu dira, eta aditzandana baten argumentu egitura ere behantolatu da. Hori ala izanagatik, argigarri balimada ere, orain arte lan gutxi burutu da Euskal aditzaren garai historikoai buruz. Garai auge historikoai buruz, uste dut gehiago egin dela, garai auge historikoai buruz baino. Zehatzago 3 lan baizik ez dira testu zaharenetan oinarriturik ditugunak. Alde batetik, beraz, 3 tesi dira, Lafonena, Zulaikarena eta Aldairena. Lehenbiziko biak 16. mendeko aditzari buruzkoak dira. Lafonek, 53an, garai hartan ezagutzen ziren 4 testu zaharenen azterketa burutu onduan, beraz, 4 testu horiek ziren referentzia sententziaz, Etxepare, Leizahaga eta Garibairen errefrauak. 4 horietan oinarriturik 16. mendeko aditzaren deskribapen sinkroniko bat eskaini zuen. Zulaikak berriz Leizahagaren aditzara mugatu zen eta haren aditzaren taula zabal bat eskaini zuen. Eta azkenik, Aldaik, Euskal aditzaren garapen historikoaren azterketa burutu duen lehenbiziko euskalaria da. Aurreko biak 16. mendeari buruzko lana dira, eta Aldaik 16 eta 20. mendearen artean gertatu diren aldaketa batzuk aztertzen ditu 3 testutan oinarriturik. San Mateoren araberako itzulpen banatan oinarriturik zehatzago Leizahaga, beraz 16. mendean, Araneder, 18. mendean, eta Itunbegiko, 20. mendeko bertsoan oinarriturik. Eta harek, oraina eta iragan burutuaren garapenak deskribatzen ditu. Izenburuak dion bezala. Hala ere, guk uste genuen, pentsatzen genuen, beste behar lan bat egin behar jazela Euskal aditzaren historiari buruz. Eta hori bereziki 4 jazoinengatik. Alde batetik,
garai zaharenetako Euskal Aditzaren deskribapenak berriz ikusi behar zirela uste ginuelako, bereziki geroztik, lafonez geroztik, testu gehiago agertu delako, izan daitezen 15 edo 16 mendekoak. Gogoan ditut, alde batetik Lazarragaren testua, funtsezkoa dena horrelako lan baten egiteko, informazio berri asko ekartzen diguna, mendebaleko adisistema zaharari buruz, eta bestalde batetik Mitxelena eta Sarasolak bildu zituzten testu arkaikoak ere erabili behar zirela ikusten genuen. Bigarrenik, 16. mendearen ondotikako garaien ezagutza falta handia ere ikusten genuen, ez baitziren sistematikoki aztertuak izan. Gero, ikusten genuen aditz sistema ez zela bere osotasunean aztertua izan. Lafonek nola zulaikak, denbora aspektua eta modua dituzte aztergai. Eta alaber, aldaik, lehen ejan dugun bezala, oraina eta iragan burutua baizik ez ditu aztertzen. Orduan, beste gisa batez eganik, gero aldia, modua, baita Balentzia eta operazio diatetikoen garapen historikoak ikertzeko zirela uste genuen. Eta azkenik, gure ustez, ordu arte euskalkietako datuak ez dira behar bezala erabili, adibidez aldaik azertzen dituen 3 testuetatik 2 lapurterazkoak dira, eta Lafonen lanetan Gipuzkera, Goinafagera eta Arabako euskararen datuak falta dira. Orduan, tesiaren helburua hau zen, helburu nagusia Euskal Aditz sistemaren azterketa historiko baten burutzea. Eta zehazkiago denbora, aspektua, modua, modalitatea, Balentzia, operazio diatetikoak, Balentzia eta operazio diatetikoak ardatz nagusitzat harturik, Aditz sistemaren sinkronia desberdinen deskribapen zehatzen eskaintzeko sedea genuen, eta hortik gertatu diren aldaketen analisia burutu. Ikerturiko garaiaz denbezen batean, 1500 eta 1755 arteko garaia izan dugu aztergai, egan nahi baita Euskara arkaikoa eta Euskara zaharen bigarren zatia. Prezeski, tarte horretan, Euskara arkaikoa eta Euskara zahara, tarte horretan gertatu baita delako behantolaketa, lehen aipatu dugun behantolaketa. Eta azkenik, tesi honetan, gertakari historikoek lehentasuna izanagatik, testu zaharenek eskaini datuetan oinarriturik zenbait bide ideki nahi genituen, eta saiatzen gara idekitzen, adi sistema auge historikoari buruz, besteak beste formen arteko kronologia erlatiboak proposatuz, eta forma batzuen jatorri edo sorkuntza prozesuak beheraikiz. Lau dira ikerketa honetan erabili ditugun tresna nagusiak, alde batetik, beraz, filologia, euskalkien arteko konparaketak, barne beheraiketa eta tipologia. Izan ere, 15 eta 16 mendetako testu gutziak, baita 18 mendearen lehen erdiko zenbait ere sistematikoki justu ditugu, ahal bezain testu zehatzenen ukaiteko, datu zehatzenen ukaiteko. Gero, testu azterketa horietatik atera ditugun euskalkien datuak beren artean konparatu ditugu adizformen kronologiak zehazteko eta garai auge historikoen adizsistema behera ikitzeko asmoz. Eta azkenik, ikuspegi tipologiko batetik burutu aditzari buruzko ikerketak oinarritzat hartzen ditugu euskararen datuak beste hizkuntzetako datuekin konparatzeko eta hortik euskal aditzaren garapena segurtasun gehiagorekin deskribatu alizateko. Alaber, gramatikalizazioaren teoriek denbora, aspektua eta moduari buruzko ikerketa franko ekartzen duten ber, garrantzia handia dute tesi honetan. Orduan, azkenean Euskal Aditzak 15 eta 18 mendeen artean jasan behantolaketaren deskribapena lan horiek, tipologiazko eta gramatikalizazko lanek gidaturik burutu dugu. Lan horiek azkenean ere laguntzen gaituztelako egitura arkaiko batzuen garapena behera ikitzera edota sorkuntzari buruzko proposamen batzuen egitera. Testuen azterketaz bihitz egan nahi nuke,
pixkat presentatzeko nola lan egin dudan. Azterturiko testuetako adizki guziak, adizki jokatu guziak bildu ditugu, hots trinkoak, perifrastikoak eta adizlokuzioak. Eta antolatu ditugu beren erabileren arabera, beraz, denbora, aspektua, moduaren arabera. Bestalde, banatu ditugu perpaus nagusi eta mendekoetako adizkiak, besteak beste Gibbon eta Baibik hainbat aldiz horretarazi duten bezala, bi perpaus mota hauek joera desberdinak dituztelako. Denbora aspektu forma berriak perpaus nagusietan agertu hori dira, perpaus asertiboetan, hots, eta mendeko perpausek erabilera zaharrak, zaharkituak luzeago atxikitzeko joera dute. Orduan horregatik bereizi ditugu beti mendeko perpausetako eta perpaus nagusietako adizkiak. Aditz forma batzuk ere zenbatu eta tauletan sartu ditugu. Eta horiek laguntzen gaituzte, bereziki, jokabide sintetikoa duten aditzen erabilera sintetiko eta perifrastikoak parekatzen. Orduan, erraten dudanean batzu zenbatu ditugula, zenbatu ditut trinko guziak, trinko guzien erabilerak eta trinko horiek izan zizazketen erabilera perifrastikoak ere. Adibide bat emateko. Dator, berxuz etortzen da. Zenbat aldiz agertzen zaigun dator eta zenbat aldiz etortzen da. Hain zuzen ere ikusi alizateko nola gertatu den aldaketa hori perifrastikoetatik, trinkoetatik perifrastikoetarako aldaketa nola gertatu zen. Eta bestalde, erabilera edo funtzio bera duten formen arteko lehia aztertzen ere saiatu naiz, simpleki zenbatuz, erresultatibozko, perfektuzko, iragan narratiboko, potentzialeko, pasiboko forma guziak eta tauletan sartuz, konparatu alizateko, erresultatibozko forma zaharenak zenbat aldiz agertzen zaizkigun, eta forma berriago ekilako lehia zertan dagoen bai 16, baita 18. Mendeetan ere. Eta bestalde batzuetan forma beraren balioak ere erkatu ditut. Eman dezagun zenbat aldiz, etorri da bezalako perifrasi bat zenbat aldiz agertuko zaigun perfektuaren balioarekin, zenbat aldiz erresultatiboaren balioarekin. Eta taula horiek eraskinetan sartu ditut. Beraz, erabilitako korpusa hau da, 15 eta 16. mendetako testu guziak erabili ditut, Leizarragarena zati bat baizik ez dut baliatu, urgunegi eramanen ninduelakoan, eta orduan, horren Mateuren evangelioa baizik ez dut erabili. 18. mendearen lehen erdiko testuak baliatu ditut bestalde, ez denak, asko direlako, baina saiatu naiz aldaera euskalki bakoitzeko bat gutxienez erabiltzen. Beraz, hauek dira erabili dituztenak. Eta azkenik, 18. mendearen lehen erdiko gramatikak ere aztertu ditut, garai hartako aditzari buruzko argibideak ekarriko zizkigutelakoan. Naiz eta hauek ere beti neurriz eta kasu handi batekin erabili behar diren. Orduan, testuen azterketa sistematikoak agerian uzten du, utzi du, Euskara arkaikoan eta Euskara zaharrean adiz sistema frango desberdina zela, frango desberdina dela. 15. mendean, 15 eta 16. mendeetan aldatzen ari den sistema dugu. Forma iniz ditugu lehian, bai erresultatiboan, ohituran, iragan narratiboan, geroaldian, baldintzan, formak aldizkatzen dira, orduan, beste gisa batez eganik, sistemako forma zaharrak eta itxuraz berriagoak direnak lehian daude. Beste frankok ere funtzio bat baino gehiago betetzen dutela ikusten dugu. Eta bestalde sintetiko asko defektiboak dira jadanik 16. menderako. Azkenean, horrek erakusten digu aldatzen ari den sistema dugula eta 18. menderan burutuko diren aldaketa asko jadanik bidean daudela. Alderantziz, 18. mendean sistema egonko jadugu,
hemezortzigarren mendearen lehen erdian, eta ordurako aldaketa frango bururatuak dira. Beraz, amasei eta hemezortzigarren mendeetako datuen konparaketak erakusten du 3 mendez Euskararen adisistema egotik aldatu dela. Lehenik, denbora eta aspektua, eta baita ere modua behantolatu dira, perifrasi berri batzuen edadura, eta adiz forma zaharenen desagertzea edo funtzioa aldaketa direla kausa. Jokabide trinkoa duten aditzen kopurua murriztu da, eta bide trinkoaren erabilerak mugatu. Gero, adiz lokuzio andana bat perifrasi gisa behana irisatu da, eta azkenik aditz multzo batzuen argumentu egitura aldatu da, eta egitura perifrasiko batzuetan alineazio ergatiboa behezagi. Aldaketa horiek orain aztertuko ditugu bederazka, saietuko naiz denak azaltzen, ez badugu astirik gutxienez lehenbiziko lau, saietuko naiz lehenbiziko lau atalen aurkezten. Beraz, has gaitezen denbora eta aspektuarekin. Aditz izena inesiboan eta izan edun laguntzailez osatzen den perifrasia, beraz, etortzen naiz bezalako perifrasia, sistema berriko forma burutu gabe nagusia bihurtu da, iraganean nola orainean. Hemezortzigarren menderako ekialdeko izkeretan adiz gehienek beren forma trinkoa galdua dute perifrasio gen honetan. Eta ordezkatze horren salbuespen bakarrak aditz estatiboak dira. Izan, ukan, etzan, eduki, atxiki. Bezalako aditzek atxikitzen dute beren forma trinkoa. Forma burutu gabeen banaketa hori, hemezortzigarren mendeko banaketa hori, ekialdeko izketan ikusten duguna, erreski uler daiteke perifrasia hau, aditzizena inesiboan, gehi izan edun perifrasiaren sortze prozesua eta garapena gogoan balin baditugu. Izan ere, segur aski jatorrian, espresio lokatibo bat dugu, gaur egungo beste gisa horretako perifrasi bat badugu, aditzizena inesiboan eta egon laguntzaileaz osatua dena, eta badakigu, espresio lokatibo horiek, beren gramatikalizazio prozesuetan, hastapen batean progresibotasunaren balioa hartzen dutela lehen balio aspektual gisa. Orduan, eta badakigu bestalde progresibotasuna eta estatibotasuna elkargaitzak direla. Ez du egoten ari naiz bezalako gauza bat erratea ezinezkoa da. Orduan, segur aski, ezin elkartuzko harreman hori progresibotasuna eta estatibotasunaren arteko ezin elkartuzko harreman hori dukegu forma burutu gabeen banaketaren oinahian. Munduko hizkuntza askok erakusten dute progresibotik eratorri diren oraineko edo iraganeko forma burutu gabe berriak sortzen direnean, adiz estatiboak direla beti azkenak, paradigma berrian sartzen direnak. Gero, bi mendez, ohiturazko perifrasi gisa deitu ohi duguna desagertzen da. Partizipioa gehi joan, eroan laguntzailez osaturikoa. Ondoko adibideetan ikusten duzue burla gastoa bere sorlekura itzuli doa dio jenartek, itzuli ohi da. Edo balizko oleak burniarik egin ez daroa. Balizko olak burdinik egin ez ohi du. Perifrasi hori desagertzen da hemezortzigarren menderako, nahiz eta Bizkaiko aldaera batzuetan mantentzen den 19. mendean ere, baina janen dugu Euskal Herrioan normalean desagertua dela hemezortzigarren menderako. Itzuliko gara beranduago egitura horretara eta egitura horren sortze prozesura. Horrez gain, 16 eta 18. mendean artean ikusten dugu partizipioa gehi izan edun perifrasia orainean
Erresultatiboaren balioa galdu eta Euskara zaharrean perfektuzko forma nagusia bilakatu dela. Beraz, polikiago biratuko ditugu eskema horiek. Eskema horiek dira gramatikalizazio prozesuek erakusten diziguten eskemak eta guk Euskara historikoan testuetan ikusi ditugun garapenak bai perifrasioen dako, baina bestelako perifrasien dako ere ikus daitekena, atzo Dorotak erakutsi zigun bezala. Beraz, oso ohikoa da egitura batzu, hastapen batean erresultatibo bezala gramatikalizatzea, eta hogeitazten dizuet, erresultatiboak egoera bat adierazten dutela, adierazten duela, iraganeko ekintza baten ondorioa adierazten duela, egoera bat, eta askotan egoera horrek joera duela aldaketa semantiko bat pairatzeko, eta egoera adieraztetik ekintza bat adieraztea pasatzeko. Orduan, hastapenean iraganeko ekintza baten ondorioa dena, eragindako egoera dena, bihurtzen da iraganeko ekintza bera. Soldasaldiaren unean halako pertinentzia bat atxikitzen duena. Hori da litzateke perfektuaren definizioa. Eta gero, perfektua hortik forma hori pasako litzateke iragan hurbila adieraztera, eta azken urratsa litzateke iragan narratiboaren adierazteko funtzioa hartzea. Eta iraganean gisa bereko garapena ikusten dugu, hastapenean erresultatiboaren balioa hartzen duena, puskan perfektuaren balioa hartzera pasatzen da, eta azken urratsa litzateke iragan narratiboaren adierazteko aukera hartzea. Beraz, eskema horiek arras ongi datoz partizipioa gehi izan edun perifrasiak pairatu duen aldaketa adierazteko. Argazki honetako lehenbiziko bi adibideetan ikusten dugu partizipioa gehi izan edun perifrasiak orainean, oraindik ere erresultatiboaren balioa hartzen duela, perfektuaren balioaz gain, biztan dena. Zamariak joan direnean establia zeja. Joan hori ez da ekintza bat, baizik eta ekintzaren emaitza. Joan da daudenean. Edo NSZ-enak eta harakegi izenduak harakeitatu dirade, harakeitatuak dira, hilak dira. Beraz, ekintza baten emaitza berriz ere. Beraz, ikusten dugu perifrasio horrek erresultatiboaren balioa duela, eta horreko eta perfektuaren balioa ala ere hartua duela 16. mendean. Hala ere, konturatzen bagara, lehenbiziko balioa erresultatibozkoa dela eta bigarrena perfektuzkoa, eta 16. mendean oraindik ere erresultatiboaren balioa baduela egitura horrek, galda genezake perifrasio hori perfektu gisa gramatikalizatu aintzin, nola adieraziko zen perfektua aurreko garaietan. Nola adieraziko zen iraganeko ekintza bat, solasaldiaren unean, oraindik ere pertinentzia bat duena. Adibide batzu aurkitzen ditugu, bereziki errefrauetan, gisa horretakoak. Lardianak eta edanak gitxitara nenkaje. Iragan burutuko forma bat erabiltzen da, adierazteko iraganeko ekintza bat gaur egungo solasaldiaren unean oraindik ere zera bat duena, pertinentzia bat duena. Hori baita guk ejan genezake lardianak eta edanak gitxitara ekarri nau. Ekarri nau izatera gaur egun naizena. Eta hori da adibide horretan adierazten dena, eta bide batez begira ezazue gaztelaniazko, ematen den gaztelaniazko itzulpena ere. Orduan, iduri luke, besterik gabe, iraganeko forma juntak erabiltzen zirela horretarako, perifrasio hori, perfektuzko perifrasi bezala gramatikalizatu aintzin. Egan behar dugu hori oso bideoikoa dela, eta oso hizkuntza gutxi direla, perfektu markatu bat dutenak, eta horrelakorik ez duten hizkuntzek beren iraganeko forma juntak erabiltzen dituztela perfektuaren balio bat emateko. Gero ejan dugu perfektuaren balio horretatik
Orduan, iraganeko ekintza bat, gaur solasaldiaren unean pertinentzia duen horren adieraztetik iragan urbila, solasaldiaren egunean gertatutako gertakari bat adierazteko erabil daitezkela. Horrelako evoluzio bat ikusi hori dugu. 16. mendean aldaketa hori oraindik ez da gertatua. 16. mendean gaur egun, jaten bali madugu, egun etorri naiz, 16. mendean Lazarraga izan ezik, Lazarraga salbuespena dugu horretan, gainerateko autoreek beren iraganeko forma arruntak erabiltzen dituzte. Eman ezagun Etxepareren testuan. Madarikatzen dut neure fortuna, zeren jin bainendin egun zure gana. Zeren jin bainaiz egun zure gana. Hori ikusten dugu, delako auristuko perifrasi horrekin, baina balio balio burutua duten formatrinkoekin ere antzeko zerbait ikusten dugu. Lazarraren testuan adibidez, pasarte horretan, irakur ezagun, ene jauna zer diostazu, zer daukazu bulajetan. Zagita bat eben daukat, azari ez naz tiraetan, konfesorea bekar dael asterean. Ene jauna, jarri zaitez xilaetan, nork egian kolpe hori zure aragi ederetan. Nork egian gaur, nork egin dizu oraintxe bertan, kolpe hori ez, eta ez atzo edo joan den astean. Orduan ikusten dugu iragan urbila erabiltzeko, oraindik ere iraganeko forma juntak erabiltzen zirela, 16. mendean. Eta hori berriz ere biziki gauza ajunta da, edo perfektuzko forma gramatikalizaturik ez duten hizkuntzek edo perfektua bai, baina iragan urbila adierazteko oraindik gramatikalizatuak ez diren egituren kasuan iraganeko forma ajuntak erabiltzen dira. Esate baterako Galizieraz edo Ego Ameriketako gaztelaniaz oi bino bezalako gauzako oso ajuntak dira. Oraindik beren perfektuzko perifrasi hori ez delako pasa iragan urbila adieraztera. Gaztelaniaren bestelako aldaeretan gertatu bezala. 18. menderako aldiz aldaketa hori burutua da eta ikusten dugu Etxeberrisarakoak lehen ikusi dugu bezalakoak erabiltzen dituela. Eta azkenik, aldaketa horren azken urratsa litzateke iragan narratiboa adieraztera, iragan urjuna ere adieraztea, eta hori gertatu da, 18. menderako hori gertatu da, Lapurteraz eta Zubereraz ikusten dugu Etxeberrisarakoaren testuan ikusten, adibide horretan ikusten dugun bezala, iragan urjuneko kontu bat aipatzen da perifrasi horrekin. Profezia hau konplitu da, osoki, noiz eta eretu bal, eskualduna bi errege handi eta Elizako seme fidel eta leial haukien maiestateari juntatu baitzaie. Beraz, gai horrekin loturik orain segituko dugu iragan narratiboarekin. 16. mendean, 3 manera nagusi ditugu iragan narratiboa adierazteko. Alde batetik trinkoak, trinkoek bazutelako almena balio burutua eta burutu gabea izateko, bigarren adibidean ikusten duzuen bezala, gure mandoa urak enkajen eta urak aroa. Edo, auristoko perifrasi gisa deitu hori dena, aditzoina edo partizipioa gehi edin ezan egin perifrasia. Ahaja ziten hartzainak, agertziten gaznak, asegetu ziren hartzainak eta agertu ziren gaznak. Lehenbiziko bi egitura horiek 18. menderako desagertuak dira eta lehenbizikoa, partizipioa gehi izan edun iraganean nagusitu da iragan narratiboa adierazteko. Semeak bakarrik hartu zeban gizonaren naturaleza bezalako adibidean ikusten dugun bezala. Beraz, perifrasi horrek besteak ordezkatu ditu, eta horren ondorioz, iraganeko trinkoek
gertakari burutuen adierazteko almena galtzen dute, eta 18. mendetik aurrera iraganeko trinkoek bakarrik ekintza burutu gabe bat adieraz dezakete, balio aspektual burutu gabe ahar dezakete, eta bestalde, auristoko perifrasi hori, edo aditzoina gehi edinezan egin perifrasia, mendeko perpausetara zokoratua da. Interesgarri iduitzen zaigu azpimarratzea 16. menderako aldaketa horiek jadanik abiatuak zirela. Ordurako perifrasiek iraganeko trinkoei gaina hartua zieten iragan burutua adierazteko. Konparatzen bali ditugu iragan forma trinkoak dituzten aditzak, eta beren erabilera perifrastiko eta trinkoak, konturatzen gara iragan burutua adierazteko egeskiago erabiliko dela forma perifrastikoa forma trinkoa baino. Zetogen erabiliko dela egeskiago, etorri zen, edo etorzedin erabiliko dela egeskiago zetogen baino. Hori 16. mendean, baina refranes sententziaz egefrau bildumak beste joera baten behi ematen du. Horretan, jokabide trinkoa duten aditzek, beren forma trinkoa mantentzen baitute, baita iragan burutua adierazteko orduan ere. Orduan, testu horrek 16. mendea baino lehenagoko euskararen lekukotasuna ekartzen baitu, pentsatzen dugu iragan narratiboan gertatu den iraganeko trinkoen ordezkatze prozesua erdi aroaren bukaeran hasi zela. Gisa berean, perifrasien arteko datuak konparatzen balima ditugu, konturatzen gara bi perifrasiak jadanik lehian zirela 16. mendean. Orduan, aditzoina gehi edinezan egin perifrasia eremuak galtzen hasia zela beste perifrasioen parean. Bizkit artean, hartzen bali maitugu 16. mendea baino lehenagoko testuak, 15. mendeko testuak, ohartzen gara aditzoina gehi edinezan egin perifrasia zela erabiliena. Orduan, beste gisa batez eganik, bi perifrasia hauen arteko lehia eta ordezkatze prozesua kasik gara historikoetan gertatu da, kasik gure begien aitzinean. Eta azkenik, lehen ejan dugun bezala, zubereraz eta etxeberri sarakoa eta maiztegen testuetan partizipioa gehi izan edun orainean perifrasia erabiltzen da iragan narratiboa adierazteko ere, juntatu baitzaie, adibide horretan ikusten bezala. Gero aldian ere hainbat aldaketa ikusten dugu, 18. mendearen lehen erdian, geroan gertatzekoa dena, partizipio prospektiboaz eta izan edun laguntzailez osaturiko perifrasiaren bidez adierazten da. Euskalki gehienetan galduak direlako formatrinkoak, ke atzizkidun formatrinkoak, bigarren adibide horretan ikusten duzuen bezalakoak, ez datena, ez dakikena, ez dukeena bezalakorik, ez da nekeaz aurkitzen da 18. mendean, eta bestalde, gaur egun potentzialean bakarrik erabiltzen den forma, aditzoina gehi edin ezan, gehi teke eta partizipioa gehi egin perifrasiek galdu dute geroaldia adierazteko almena. Beraz, egan behar dugun moduari dagokionez, egan behar dugu sujontibo kategoria agertzen zaigula 18. mendean, azkenean testu arkaikonetan ez dugulako sujontiborik. Trinkoak eta perifrasi zaharra, etor dadin bezalako perifrasiak erabiltzen dira, bai, helburuzko perpausetan, perpaus nagusietan, eta ez dira esklusiboki erabiltzen sujontiboarekin lotu diren testu inguruetan. Eta
18. menderako ikusten dugu, egan dezakegu, nik uste dut, ordurako suiontibo kategoria bat agertzen dela, preseski aditzoina, gehi edin ezan perifrasia testunguru ez asertiboetara mugatzen delako. Bai orainean, baita iraganean ere. 15 eta 16 mendeetako testuetan, perifrasia hau testu inguru indikatiboetan agertzen zaigu, iraganean, perpaus nagusietan, zein mendekoetan erabiltzen da iragan narratiboaren balioarekin. Eta orainean, mendeko perpausetan baizik ez zaigu agertzen, zehazkiago erlatibozko, denborazko, konsekutibozko perpausetan. Eta hizkuntzaz hizkuntzako ikerketek erakusten dute indikatibozko forma zaharrak subjektiboaren iturri nagusi direla. Denbora aspektu forma berriak sortzen direnean, perpaus asertiboetan agertzen dira. Eta mendeko perpaus ez asertiboek, lehen ejan dudan bezala, kontserbatzaileagoak izateko joera dute, eta hortaz indikatibozko forma zaharrak luzeago mantendu hori dituzte. Hortik forma berriak ez badira perpaus ez asertibo horietara hidatzen, gerta liteke indikatibozko forma zahar horiek subjentibozko forma gisa berrinterpretatuak izatea. Eta hori ikusten dugu hizkuntza askotan. Adibidez, armeniera klasikoan, oraineko perifrasi baten sortzearen ondorioz, oraineko forma sintetikoak desagertu dira perpaus asertiboetatik, eta mendeko perpausetara mugatu dira. Ala nola baldintza errealeko protasiak, mendeko finalak, denborazko perpausak, mendeko osagarriak, horreko goita azten digu gure, etor dadin, etor badadi, etor dadinean, perifrasi hori, testu inguru berberetan gordetzen delako. Eta espainolez ere, latinezko era bukaeradun pluskoan perfektuko formak, iraganeko subjontibozko formak bihurtu dira, aber gehi partizipioa pluskoan perfektuzko forma berri baten sortze eta edatzearen ondorioz. Orduan, Euskaraz antzeko aldaketa bat gertatuko zen, bai iraganean, baita orainean ere. Naiz eta kronologia desberdinekin, zenta ikusten dugu 16. menderako aldaketa hori aitzinatuagoa dela orainean, orainean etor dadin bezalako perifrasi bat bakarrik mendeko perpausetan aurkitzen dugulako, eta aldiz iraganean perpaus nagusietan ere aurkitzen delako. Ordan, pasako naiz, uste baitut ez dutala astirik dena kondatzeko, pastuko naiz trinkoetara. Bi mendez, ikusten dugu bi mendez, konjugazio sintetikoa daukaten aditzen kopurua erdira jautsi dela. 15 eta 16 mendeetako korpusean jokabide sintetikoa duten 78 aditz zenbatu ditugu. Eta 18. mendearen lehen erdiko korpusean behiz, 34, erdia. Gainera, horietatik asko defektiboak dira. 18. mendean ikusten du, 34 horietatik asko defektiboak dira. Batzuek forma sintetikoak dituzte bakarrik aginteran. Adibidez, erakutsi, ezagi, ejan, esan, utzi bezalako aditzak. Beste batzuek bakarrik orainean, etzan, ekarri, atxiki, ikusi bezalakoak. Azkenean, ikusten duguna da jokabide sintetikoa bizirik atxiki duten aditzak nagusiki estatiboak direla. Izan, edun, egon, jakin bezalakoak. Eta adiz dinamiko asko galtzeko zorian direla. Lehentxeago entzinatu dudan bezala, estatiboek forma trinkoa mantentzea, aditz izena inesiboan gehi izan edun, perifrasiaren sortzearen ondorio zuzena izan daiteke. Lehenik progresibotasuna hartu bazuen, progresibotasunaren hartu bazuen, progresibotasunaren balioa hartu bazuen, ez baitziteken erabil estatiboekin. Bizkitartean aldaik, jadanik azpimarratu bezala, erabilera maiztasunak ere zer ikusia izan dezake aditzen jokabide trinkoaren mantentze edo desagertzean. Izan ere, konjugazio sintetikoa bizirik atxiki duten aditzak maizenik agertzen diren aditzak dira. Orduan, 18. mendean forma sintetikoak dituzten aditzak maiztasuna handienekoak dira, eta horien artean estatiboak dira nagusi. Bestalde, trinkoek bi mende lehenago zituzten funtzio batzu galdu dituzte.
lehen ikan bezala, iraganeko formek ez dute gehiago iragan burutua adierazten al, eta hemendik aitzina balio burutu gabea baizik ez dute hartzen. Gero, datorke bezalakoak, desagertzen dira, ez dira gehiago erabiltzen emankorki, ez gero aldia, ez da potentziala adierazteko ere. Eta funtzio horiek oro, perifrasi berriek betetzen dituzte, bestela eganik, adiztrinkoen funtzio murrizketa horiek perifrasien edatzearen ondorio zuzenak dira. Azken finean, adizizena inesiboan gehi izan edun, partizipioa gehi izan edun, eta partizipio prospektiboa gehi izan edun perifrasiak adizistema berriaren 3 forma nagusiak dira. Eta gisa berean, adizistema horren berrigituratze osoa eragin dute, hemendik goiti funtsian sistema analitikoa dugulako. Perifrasiaien edatzeak adizlokuzioen egituran ere ukan dukete zenbait ondorio. Izan ere beriziki ekialdeko izkeretan, baina adibide batzu ere baditugu erdialdeko mintzoetan, izan eta edun adiztzat duten adizlokuzio handana batean, sustantiboa adiz gisa behanalizatu da, eta adiz jatorren gisan tu, tzen, tuko atzizkiak edatu zaizkio. Bizi, bizitzen, maite, maitatzen, iguintzen txandaketetan ikusten dugun bezala. Eta alaber, adiz nagusia, haren laguntzaile gisa berinterpretatu da ondoko bigarren adibide honetan argiki ikusten dugun bezala. Lehenbizikoan, aita eta ama ohora hitzak bizi izan luzeki. Izanen forma, bizi haizen luzeki litzateke Euskara Batuan, izanen forma trinkoa erabiltzen da. Forma nagusia izan, adiz nagusia izan delako. Eta bizi oraindik ez da aditza. Bigarren horretan aldiz ikusten dugu bizi berinterpretatua dela adiz nagusi bezala eta edin laguntzailea erabiltzen dela. Seguraski, aldaketa horiek indikatibozko perifrasikilako analogiaz gertatu dira, haiek ere izan eta edun laguntzaileak baitituzte hori nahian. Balentziaz bihitz egan nahi nuke, denbora aspektua eta moduaz gain Balentziak ere pairatu baitu hainbat aldaketa 15 eta 18. mendeen artean. Lehenik, adiz batzuek, testu arkaiko guztietan nor-nori aditzak direnak, beraz, igorlea absolutiboan eta destinatzailea datiboan izanik, beraz, behatu, beldur, burjustu, atxiki, eutxi, itxasi bezalakoak, aldatu dira, bi evoluzio desberdin jasan dituzte euskalkien arabera. Beraz, nor-nori aditzak ziren euskalki guztietan, 15 eta 16. mendeetan. Eta 18. menderako ikusten dugu iparraldeko euskalkietan ekintza aditzen analogia seguraski nor aditzak bilakatzen direla. Jarraiki natzaio, jarraiki dut, lagundu zaio, lagundu du bezalako aldeketak ikusten ditugu. Hegoaldeko euskalkietan berriz nori argumentu egiturak ikusten ditugu haietan. Jarraitu natzaio, jarraitu diot, lagundu zaio, lagundu dio bezalako aldaketak gertatuak dira. Baditugu beste aditz batzuk ere, edo nori aditzak direnak, aditz bihurtuak direnak. Lazarragak beste amore bilatuko nas, erraten digu, bilatu beti erabiltzen du nor aditz bezala, eskaturen kasuan ere batzutan bi termino ditugu nor kasuan eta hirugarren bat nori kasuan. Eta Lazarragaren adibide bitxi horretan iduriluke ejan aditza dugula nori bezala jokatua. Arren egia bat zahezt horretan. Beraz, pasatuko naiz konklusiora, beraz,
Sobat, oarpare bat egin nahi nuke aurre historiari buruz. Testu zaharrenen ikerketak, orain arte egin dugunak, uste dut bideak irekitzen dizkigula, garai aurre historikoen adi sistemaren beheraiketarako. Aztertu ditugu forma guztien artean, trinkoak eta aditzoina gehi edinezan perifrasia dira edo dirateke zaharrenak. Euskara arkaikoan, banak eta osagarrian dira testu ingurua frangotan, ikusi dugu orainean, mendeko perpausetan, iragan narratiboan, geroaldian, sujontiboan edo, aginteran, potentzialean, baldintzan, eta haietan, bietan morfologiak ere haien zahartasunaren alde egiten du. Adiz trinkoak opakoak dira, eta perifrasio horren adiz nagusia sistemako adiz jokatu gaberik zaharrena da, eta haren laguntzaileak gramatikalizatuenak. Orduan iduri luke ditugun perifrasi guzien artean perifrasi zaharrena dela. Partizipioa gehi joan eroan perifrasiari ere garrantzia eman nahi diogu, iduri zaigulako aitzineko garaietan garrantzia handiagoa izan zukeela. Iduri luke progresibozko egitura berri baten ondorioz, erabilera bigarren karietara, ohituraren adierazpenera, bultzaturiko perifrasi burutu gabea dela. Aintzineko funtzio horien, progresibozko edo balio burutu gabe ahunt horien ahastuak, hanemenka ikusten ditugu testu arkaikoetan. Lehizargaren testu honetan ikusten dugu perifrasiak edo oinan artean horretan ez dela ohitura adierazten. Orduan urbildurik iratzak zezaten hura ziotela maestrua galdu gioazak, galtzen ari gara edo galtzen gara. Edo orain nabaritu doa hori ere, adberbi horrekin argi gelditzen da ez dela ohitura bat adierazten. Beraz, alde batetik baitugu datu horiek, testuetako datu horiek, eta beste alde batetik gramatikalizazio teoriek erraten digutena. Teoria horien arabera eta hizkuntza ikusi denaren arabera, hizkuntzek oraineko ohitura adierazten duten formarik ez dute sortzen. Normalean, horretarako beren oraineko forma juntak erabiltzen dituzte, eta progresibozko formetatik eratorritako progresibozko forma berri bat agertzen denean, beti bezala, eta oraineko forma berri bat agertzen denean, aurreko oraineko forma zaharra erabilera bigarren karietara bultzatzen da, eta erabilera bigarren kari horietarik bat ohitura dugu. Beraz hori aldaketa oso ohikoa da, eta bestalde batetik ikusten dugu hizkuntzek ohiturazko formak sortzekotan esperientzia edo ohiturarekin loturiko formak erabiltzen dituztela oinarrian. Beraz, esperientzia ikusi, jakin, edo bizi bezalakoak, edo ohiturarekin ingelesezko to use bezalako formak erabiltzen direla horretarako. Orduan uste dugu, hiru forma horiek ditugun formarik zaharrenak direla, ez dugu erraten denak garai berekoak direla, baina daukagun sistemako zaharrenak direla uste dugu. Bururatzeko, ikusi dugun bezala, 15 eta 18 mendeen artean adiz sistema guziz behantolatu da, denbora, aspektua, modua adirazteko bideak aldatu dira, eta adiz multzo baten argumentu egitura ere kanbiatu da. Azpimarratu behar da, denbora, aspektua eta moduak pairatu aldaketa gehienak lehenbiziko testuak baino lehen abiatuak zirela. 15 eta 16 mendeetan forma asko lehian dira, orainean, resultatiboan, ohituran, geroaldian, eta gainera, ordurako aditzoina, gehi edinezan perifrasia, testu inguru ez asertiboetara mugatua dela egin handi batean. Konjugazio sintetikoa ere jadanik lan jehantzen, Euskara arkaikoan, geroaldiko eta iragan narratiboko paradigmak ahul dira, eta bildu ditugun 78 adiz trinkoen artean asko desagertzera ziren. Ororen buru, iduritzen zaigu, 15 eta 16 mendeak transizio mendeak direla, adi sistema auge historiko baten eta Euskara Zaharren sistema egonko jaren artean.
Hitz bat, egan nahi nuke euskalkiei buruz, adizsistema, amaseigarren adizsistema arkaikoa eta euskalkiei buruz, bereziki adierazteko euskalkietan azkenean oso adizsistema bera aurkitzen dugula. Eta aurkitzen ditugun desberdintasun txikiak, bereziki bi ahazoinengatik agertzen zaizkigula. Alde batetik baditugu egotzi behar zaizki aldaketa horiek garapen beraren abiadura desberdinei, adibidez, datibo komunztadura falta dugu ekialdeko izkeretan, orduan guk pentsatzen dugu eta hori defendatu dugu arkaismo bat dela, edo auristuko perifrasia aditzoina edin, ezan, egin perifrasiari atxikitzea gehiago edo lehenago galdua izatea. Teke atzizkiak daramatzaten oraineko adiztrinkoen erabilera geroaldian mantentzeak beranduago 18. mendean, adibide batzuk aurkitzen ditugulako lapurterazko eta zubererazko testuetan, hori ere abiadura desberdinen isla dugu. Eta azkenean baitugu bestalde euskalki bakoitzaren berrikuntza bere gainak eta guk hauek ikusi ditugu. Kausatibozko formak, progresibozko forma desberdinak, ari izan ikusten dugu garatzen ekialdeko izkeretan, laguntzaile hiru pertsonalak, batzuetan eradun, beste batzuetan edutsi edo perifrasi bir konposatuak ekialdean, edo hiro erabiltza ekialdean eta egin erabiltza mendebalean. Baina, azkenean horren buru gogoan atxikarazi nahi dizuedana da, desberdintasun horiek oso txikiak direla, eta funtsean adisistema bera dugula izkera guzietan, 16. mendean. Hortan utziko dut. Mil esker. Eskerrik asko, Selin. Itzaldian salto batzuk egin arren, nik uste dut biribila geratu dela, hori, metodologia ondo azaldu duzulako, eta ikusi dugulako zelan jokatu duzun, eta gero, azkenengo labur bilduma horretan, denaren laburpen ona aurkeztu duzulako. Badaukagu, 10 minutu ditugu, nahi baduzue galderak egiteko, hori indik ez dugu osorik jan azkenengo utz egin duenaren koltsoia. Orduan, 10 minutu lasai nahi baduzue. Beatriz, bai. Horra, itzaldi zoragarriagatik, tesia bezain zoragarria. Nik para bat galdera egin nahi nizkizuke, baina batez ere zer ikusia duten zuzen ere aditza laguntzailearen sistemarekin eta euskalkien arteko batasuna nagusi dela diosunean. Aipatu duguzu datibo komunztadura galdera arkaismotzat jotzen dozuela edo hori dala zure ustea. Nik galdetuko nizukeena da zelan pentsa daiteken alakorik, kontuan hartu ziparrekialdeko izkera horietan zeinetan zuk nik baino beki dakizun komunztadura galtzen da bakarrik datibo klase jakin batekin, ez da? Hau da, ez da erabateko galera dagoena eta nonbait datibo komunztadura egon badago, baita galerarako joera daukaten izkera horietan ere, horretaz galdetu nahi. Nizuke badakit txikikeria batala eta zuk unibertsoa esplikatu diguzula, baina eskertuko nizuke horri buruzko iruzkin txiki bat ingo bazen ego behintzat. Hemen ez dut aurkeztu, baina tesian saiatzen naiz erakusten, dauzkagun nori egitura horiek, bereziak direla, ez dugula laguntzaileetan, edun laguntzaileari ez zaiola morfema bat gehitzen datibozko komunztadura egiteko, baizik eta beste egitura perifrastiko batzuk ditugula oinagian, bestelako laguntzaileak dituztenako oinagian. Eta Euskal Herri osoan ditugun edinkatibozko hiru laguntzaile horiek dira, eradun, edutsi eta i. Eta lehen testuetan, testu arkaikoenetan ikusten dugu hiru laguntzaile horiek emanen balioa dutela.
Nik uste dut, beste perifrasi bat dugula oinagian, partizipioa edo adiz jokatu gabe bat, gehi eman bezala eratu dena, benefaktibotasunaren adirazteko. Hori hizkuntza askotan ikusten da, esate baterako, Krezelek aipatu zidan adibide bat, Ego Ameriketako hizkera batean, orain ez naiz gogoratzen zuzen zeinetan den, te doy reparando el coche bezalako zerbait, hori da ez, bezalako egiturak entzuten direla, errateko kotxea konpondu dizut. Orduan, eman laguntzailea oinagian dute benefaktibotasun horren adirazteko. Nik azkenean hori ikusirik eta saiatzen naiz erakusten ez zaiola edun laguntzaileari zerbait gehitzen, baizik eta beste egitura bat dugula oinagian, eta orduan behar bada egitura horiek beranduago, seguraski beranduago edatu zirela, eta ekialdean oraindik erabat orokortua ez ziren egiturak diratekeela. Hori da, kronologia erlatibo horretan. Hori da defendatzen dudana, baina eztabaidatzeko prest naiz, biztan dena. Eta azkena, barkatu, zera adiz laguntzaileekin segituz, iren presentzia hori esplikatu daiteke baita diezaiozun bezalako formetan, edo, hau da, hor errotzat hartze baldin badugu, hori eta orain ari naiz jakina aditz laguntzailearen ikuspuntu sinkroniko utzetik, ez da, eta ez diakronikotik baizik. Diakroniak zer irakaz diezaguken sinkroniaz, ez da, edo oraingo sistemaz, nola esplika daiteke edo zure ustez, edo alako ezertan pentsatu baduzu seguru nago baietz, hori nola gertzen den subjuntiboan esan bezalako erro nahikoan nabarmen bat daukagunean. Bai, egia ezan nik bestea ikusirik eradun eta horiek ikusirik proposatzen dut, astapenean indikatibozko horiek sortu zirela eta gero besteetan aldiz gertatu zela morfema baten gehitzea datibozko komuztadura hori egiteko, baina nire naiz ahasego egaten dudanaz, ez dut ideia zehatziko jen inguruan, tesian ere azertu ditudalako gehien bat forma jokatuak, perifrasiak eta forma trinkoak, baina forma bakotsaren osaketa morfologikoa ez dudalako aztertu nahiz horretan sartu. Orduan, esperantza dut, ondoko hilabetetan norbait eta bereziki Borja horretan sartuko dela, hain zuzen ere horiek badutelako garrantzia handia eta hori ikusi behar litzateke hori diezaiuken bezalakoetan dugun hori lot daiteken alokutibozkoetan dugun horrekin edo ez, edo ez dakit. Bai? Bai, Manu. Ezagutzen ez duzuen entzat, Manu Padilla. Goresmena zelin. Beatrizen atxikikeria baldin bazen, nire aia ez daki nola kalifikatu. Aztertzen ditudan testuetan, badakit zure tesian aipatu duzula, baina alere ez dut aurkitu. Badira subjuntibo zarrekin, edun eta izanekin eratzen diren subjuntibo zarren ondoan, bada beste perifrasi bat, ordenaz aldatua edo trukatua dugun ikus bezalakoak eta aditzoinarekin doaz. Ez dakit non kokatzen dituzun hoiek eta edo behar bada mendebaldeko testuetan edo horren antzekorik aurkituzu. Ez, nik hori ikusti dut, ikusti duzen bezala 16 eta gero 18 mendeko testuak aztertu ditut, beraz 17 mendeko data zehatzik ezin dizuet eman, baina nik lehen agerraldiak 18 mendean ikusi ditut, baina badakit 17 mendean ere badirela batzuk. Nola esplika zaila da, forma horien esplikatzea, bitxiago dena da bakarrik edunekin gertatzen dela, izanekin ez da gertatzen horrelakorik. Dugun kanta bat dugu, baina naizen etor bezalakorik ez dugu. Uste dut, nik ikusi dudanaren arabera beti lehen pertsonarekin agertzen dira. Baita ere. Nik ikusi dudan adibidetan beti gu dugun eta ditugun ere, beti gu. Ez dakite...
Ez dakit. Beraz berriak dira. Bai, berriak dira, bai. Eta Lapurdi ingurukoak, eta bai, Siberuraino uste dut badozela ekialdeko formak, bai. Eskerrik asko. Ez dizut erantzun, baina... Bai, horratzean dago bat, bai. Bueno, nik ez dut, igual kreston astakerixia botatzera, noia, baina, bueno. Seguro. Hor, esan dozu poliki, hasieran resultatiboak ziren perifrastiko horrek juntziela iragan narratiboa hartzen, ez? Eta, klaro, guk igez eta euskal testuetan etxeparen testuak aztertzerakoan, iragan narratiboa dirazterakoan, gaur egun iparaldian betzuten dan, egin dut bezalakoak, garai bateko iragan narratiboa dirazteko erabiltzen zituela. Orduan, bilakabide hori iparraldian lehenago gertatuko zan, edo ze esplikazioa da hortarako, edo... Bai, ez dut uste etxepareren testuan baden ojelakorik, baina nik uste dut lehenbiziko adibideak nik uste dudanaren arabera 18. mendekoak dira. Baina, bai, iparraldean gertatu den aldaketa da, argi eta garbi, bai. Ez dakit bihar bada gure irakaslea ongo zen konfundiuta, edo... Izan lehikela, baina... Gero interpretazioak dira... Arretu nintzen da, Jesus, hori bastante mailegu barreixa bezala emuten dago, ez da? Hori, etxeparen testuan ez da bere interpretazioa izango zen, baina... Bai, ez dakitze testu den eta behiz begiratu behar litzateke, baina ez dut gogoan Nikolako osarik ikusirik etxeparen testuan, baina gero interpretazioak ere badira, eta... Gero, mailegua aipatu duzu, uste dut Euskararen barneko aldaketa bat izan daitekela, frantsesaren eraginera jogabe, preseski. Kronologiak ere ez datozelako bat, ikusten dugu 18. mendearen lehen erdian aldaketa hori gertatua dela iparraldean, baina frantsesean ez dela ahasorokortua, hasi behia dela. Doi hasia dela aldaketa hori, orduan frantsesaren eragina nekez aipagenezake horrelako baldintzetan. Eskerrik asko. Bai,